Gaurkoarekin 3 egun falta dira, festa amaitzeko, suposatzen dut nekea nabaritzen duzuela. Bai, benetan baietz. Zenbat ordu sartzen dituzu egunean gutxi gora bera hemen? Bueno, 6:00etan ateratzen dira lehenengo txurroak eta 11:00 arte gutxi gora bera gaude. Baina, segun eta zenbat jende dagoen hilaran, pues igual normalean 11:00 eta 11:30 bukatzen da. Baina, ordutegia 11:00 arte da. Zuzen zaituztegu da erloju bat bezala zabiltzatela, dena koordinatuta, ez? Perfecto? Bai, hori da. Hau kate bat da eta bueno, pues bakoitzak bere lanpostua esan dezakegu daukadala eta bueno, pues horrela kate bat egiten azkenean ateratzen da txurroak. Bai, jende gazteagoa, zaharragoa, hemen belaunaldi asko pilatzen zaren. Bai, hori da. Ni familiako 5. belaunaldia naiz eta bueno, pues orain 3., 4. eta bueno, 5. txikienak gero ja beranduago etorriko diela, bueno, pues hemen moldatzen gea artean. Zer da gogorrena hemen egotea egunero San Ferminetan? Pues bueno, ja hemen egotea oso gogorra da, ze kriston beroa egiten du, eta bueno, bai, suarekin, eta ikusten dizu ez giroa dagon. Eta, bueno, pues gainera San Ferminetan, pues festa pixkat egin nahi baldin baduzu, eta gero hemen goizeko xiretan egon behar baldin batzea, gogorra da. Hala ere familiako tradizioa aurrera jarraitzea eta aurrek ere beteko du, ez? Urte hemen jai egotea eta hori betetzea. Bai, hori da, bai, eta, bueno, pues eskertzea jende guztia nola etortzen den egunero, goizeko 6:00-etatik, pues hori, 11:00 arte, eta, bueno, hemen itxaron gabe oten gea lan egiten, lan da lan. Bi egun, goiz aukenduta, 2 egun falta zaizkizue ja amaitzeko, gero porrak edo zuen lanetara? Hori da, gero gure lanetara, bulegotara bueltatzen gea edo enpresara, así que da, igandean bukatuko du eta ja astelenean 9:00 edo 9:30 ja berriro lan egitera, bai. Bueno, mila esker ikusi dugu, grabatu dugu nola prestatzen duzuen, eta eskerrik asko denborarengatik eta animo! Eskerrik asko zuen. Kuadria, hain zaila alda. Praka txuriak, kamiseta txuria. Faja edo gerriko gorria eta zapia ere gorria. Ez dakit nondik ateratzen da nahin beste nasmen? Zu nugu Ni burlatakoa. Eta zu? Ni ordiziarra. Ordiziarra, hemen ikusten ditugu giputxi peto bat nola jasten den San Ferminetan eta burlatako bat nola jasten. Hemen benetan esan da, egun guztian zehar esan diot, nabari da giputxarra dela, zeren eta pantaloia bakeroak. Hau bai, giputxi fijo. Justo aurreko urten etorri ginen eta egontzan, peña de xente potrok ikutzen, en plan, putos baskongaos, no sé qué, eta esan dugu aurten. Sin más, ez demora asko gaztauko prakatxurik erosten eta con vaqueros. Roia pixkatez, a tocar las narices. Batez era pobre garako. Ta kuadrilla hau zegaitik doa hola jantzita. San Ferminetan ere baserri txarrez jazten alda, ba. Bai, bueno, eski daukagu... Oye, tío, veniz! Daukagu... aktuazio bat, bai. Non? San Jose plazan, 11:00-etan. Dantzai. Bai. Jarri zarete hain elegante. Bai. Estela txuriz joaten zarete? Bai. Egunero? Bai. Pentsurizoa estela den denak. A ber, nola lortzen dozue olako zuria izatea arropa? Orain dela gutxi esnatu garela, encierro ikustera eta... Nik etorri nintzen ja 6:00, primeran gozaltzera maiketakoa eta guztiz. Eta orain aurrarekin, primeran. Eta goitik bera, faja, gerriko eta guzti, ez? Hombre, Iruñakoan ez dela eta nabaritu behar da.
Nabaritzen da, norden Iruñekoa eta kanpotarrei ere nabaritzen diezu nongoak diren jantziaren arabera. Bai, batzutan bai, nabaritzen da, bai. Bai, goizez bai. Amaikatako harto eta gero, ongi. Hartu duzu. Eta garbi, bai. Eta fajarik ezuk ez duzu, zuk bai. Ez. Bakoitza berea, ez dakit. Bere estilo propio. Bai, hoixe da. Eta nola lortzen duzu ia ez dakitzen batgarren egunean oraindik arropa txuria manten? Garbitzen. Zukoren bat? Ez. Legiarekin. Beste bat txuriz, goitik bera, baina zapirik gabe, gerrikorik gabe. Noa txanda bat egitera, orduan. Horrez da. Ditut komplemento guztiak etxean. Gero parrandarako? Ez, gero parrandarik ez. Ez, orain de rekuperatzen nago, oseak. Zuk ezagutzen duzu jendean nongoa den, nola jantzita doanaren arabera? Hor nabaritzen da asko faja. Faja dagoenean nola jarrita kanpotik, hori da kanpokoak direla. Egual zapian, hor egite dutela, ez guztien dutela olako bikatxarro luze hor egiten dutenean korapilloa. Daude detaile batzuk, bai. Praka bakeroa. Praka bakeroa baita ere, kamiseta txuriarekin, bai, detaile batzuk daude, bai. Une batetik bestera hasiko da urtengo Sanferminetako bigarren entzierro txikia, urduritasuna nagusia da, eta hemen ditugu hiru neska, kaixo? Kaixo. Horrika egingo duzu zuek? Bai. Aurreko gunean ere egin zenuten edo? Gaur lehenengo eguna. Eta urduri? Fiska bat, ez? Eta zer, heldutan ere korrituko duzu entzierroa nahi duzue? Hori da, beste gauza bat da, ez dakit. Animatuko zinatek ez? Probatzeko. Zu bai, zu fijo? Bai, probatzeko. Probatzeko behintzat, ez? Hau igual ez da horrein arriskutsua, ez? Ez. Hau errazagoa izango da. Bai. Bueno, eta abestu duzu, oraindik ez da abestu duzu kantatu, ez? Ez. Laizter. Bai. Ja, hotxa prestatuak. Hankak berotu duzue? Ez. Berotu harko duzue, ez? Oso kirolariak gara, ez du? Bai, kirolariak... Bale. Hori ez nekien. Broma da. Bale. Oie, sorte hona, bale, ezer hori, batez ere, bai? Eskerrik asko. Zaituzte txuriz, baina bakarrik gerritik gora. O txuria, o grisa. Bai, hau jarriko dugu uste, gero, lepotiko la pixka, txuri gorrik, atletik zalek ez geha eta horregatik, pixkat, ez izan. Honek kamiseta daka txuri gorria. Bestiek, azuk zapia. Zer dakazu, familia, hemen Iruñan. Ez, zer. Hartu da, listo. Kampine dauke, kampine. Kampina dakazu. Etzio ganta berri uziri. Eta zuek txapelta guzti ikusi zaituztegu, eta nundi zatoz? Ni bera pixkat ugunetik, ni hemendik, bai. Ni Berriozartik eta hau Ipagaletik. Bai, Ipagaletik, bai. Alaiak arabiak. Eta gomitatzen du urtero gure urteko balentria egitera
esaten dut nik. Txapela beltza jartziarena zegaitxi, jendeak hemen gehiago gorria eramatekotan, Bakotxa badu bere marka, guk badu, kuatrilaren marka, hori da. Gero desberdina dugu, bera badu ipagaldeko aldekoa, tipikoa, buelo gutxi duena, behan hartu dute aldeko pixkat. Zer motatako zapia da? Ipagaldeko zapia hori. Oita berrogoi urte duen zapia, gehiago. Berroita 10 urtekoa. Eta ni pixka popa handaimeak, gau. Lan neketsua baldin bada ere, jendeak oraindik ere arropa txuria mantentzen du eta Iruñako kaleak txuri gorriz jantzita daudela ikusten dugu. Gora San Fermin! Bakaikoarra! Solo nos faltaba esto. Herri Sanfermineka arratsalde gaueko giroaz gain ere goizetan 11-etakoak eskaintzen dituzte, eta kasu honetan hori dastatzera etorri gara, O plazara. Eta itxasorekin gaude Herri Sanferminetako, laguntzaileetako bat, kaixo itxaso? Kaixo. Entzun dugu, asteburuetan ematen dituzuela hemen, ezta? 11-etakoak, jendea indar berritu dadin, ez dakit gaurkoan ez dugu hainbeste giro ikusten, ezta? Horrengoz zaigu inor hurbildu 11-etakoa hartzeko, baina irekia daukagu, pizkat janari usaia zabaltzen den eta animatzen dena, prest daukagu. Asteburutan ematen dituzu, imaginatzen dut, geroz eta egunak aurrera joan, orduan eta jende gutxiago izaten dituela, ez indarrak goizeko ordu hauetan, ona etortzeko. Potenteena 6 da. 6an, mundu guztia 11-etako hartzen duela, gero bazkariak, jende gutxi bazkaltzen duela, orduan 6an 11-etako asko, eta gero asteburuan, gutxiak. Ez da 6 bezala, baina, eskaintzen ditugu. Eskaintzari badago, eta zein da zuek ematen duzuen, janaria, edo zein da menua, 11-etako menua? Egiten dugu patata frigituak, arrautz frigituak, eta tomate frigitua hori plater guztitan, eta aukeran badago ajo arriero, txorizoak, urdai azpikoa eta solomoa. Begira. Eta seitana, baita ere baukagu vegeta vegano entzat, aukera hori. Beraz, eskaintza zabala duzu hemen zenbat pertsona ibiltzen zareta, 11-etakoa prestatzen? 6-7 pertsona. Entzun duzu, itxasok ez zer esan duen, goizeko 10:00 diren une honetan behintzat momentuz ez da inor gerturatu Herri Sanferminetara 11-etakoa probatzera. Imaginatzen dut Sanferminen 7. eguna izanik gaurkoa, jendeak deskantsatzeko beharra izango duela. 7. egun honetan behintzat deskantsatzen ez dutenak, Xaloa Telebista eta Euskal Herria Irratiko gure lagunak, begira. Naiz eta momentuz 11-etakorik ez duten eman, begira, hementxe baditugu bi lagun, bazkaria prestatzen hasi direlako da. Kaixo egunon? Jo. Zertan zabiltzate? Orain garbitzen bazkariako janaria, eta orain moztu behar ditugu tomateak. Beraz, eta garbitu orain momentuz, hor letxuga, desente garbitu eta moztu duzu, Begira, fokatu horraxi. Eta tomatak ere badituzue hemen. Begira, torri guazen honea. Haizu, itxura edera dute tomateek, Imaginatzen dute indarrak hartzeko ere beharrezkoa, ez? 7. egun honetan lehartuta egongo zaretela, iruñarrok. Bai, egia esan baiet. Ze emozion dira, Sanferminak, momentuz? Ondo. Ondo? Oso gustora, disfrutatzen, baina eta ere beharrezkoa da, txanden bate egitea eta... O plazan ikusten duzu, giro gehiegirik ez da, beraz, guazen Aldezarreko kale batzuetara ea bertan jendea aurkitzen dugun behintzat. Eta kaletartean buelta bat ematen ari ginela, begira nor aurkitu dugun hemen Mercedes kalean, egunon Imanol. Opa, egunon.
Beno, zuek, nondik antzatozte? Urnietatik. Urnietatik. Gipuzkoatik. Beraz, Gipuzkoarra zarete. Ikusten dugu hemen, txalaparta gotzen ari zaretela, ezta? Bai, hori da. San Ferminetan goizean goiz hasi zarete edo? Bai, goizean, 8:00 edo aiatzen gai. Bueno, pixka berandu xe, baina 8:00 orden edo horrela. Eta gaurko kontua da, ala aste osoa daramazu hemen jotasua? Bueno, gaur 3. eguna. Hasieratik ez, baina 3 egun eta agian igandean ere gatoz. Zer mozko harrera hemen Iruñako herritarren aldetik? Ondo, beti oso ondo. Hombre, beti urtero jaisten da pixka bat, normala da ere, baina ondo. Imaginatzen du gainera ere, instrumentu euskaldun honek harridura sortuko diela agian turista askori, ezta? Bai, baina bueno, nik uste gehienak hemengoak diala, geratzen dianak. Ez dakit, igual baloratzen txalaparta hemengo delako eta baloratzen dutelako. Kanpotarrak ere, baina bueno, hain dela igual urte asko jendeari gehiago impresionatzen zion txalapartak. Eta zuek nolatan hasi zinen den txalaparta jotzen? Bueno, anaia hasi zen eta hasi zen bere irakasleekin kalean probatzen, ondo juten zitzaion eta gero niri erakutsi zian. Eta hola seginan, hain dela ja 23 urte. Ez dakit lehen nolakoa izango zen, baina egun ez da oso ohikoa txalapartaria izatea, ez dakit nola ikusten duzuen txalapartaren osasuna? Bueno, egon zen garai bat, hain dela 20 urtea, 15 urte tartean, txalaparta pixka eta apogeo bezala egon zen. Bueno, behintzat, ni bizi naizen zonaldean. Jende asko gainera demanda asko zegoen txalaparta ikasteko, baina gero galtzen junda. Herri San Ferminetan 11-etakorik ez, baina tira, kaletartean ikusi dugu kuadrillak bildu direla 11-etakoa jateko prest, egun hon? Bai, egun hon, baita zuri ere. Beno, 7. egunan nekean abarituko da, ezta? Bai, neke samar da edade bat badugu, eta gure sukaldari dugu, bueno, sukaldarietako bat. Eta gaurkoan ze prestatu duzu 11-etako modura? Gaur barraskilo saltsan, tomate saltsan, arrautzak, tomate saltsakin, bueno, tomate leku guztietatik San Ferminetan, eta errelleno. Indarrak hartuko dituzu, bintzat? Bai, hombre. Eta ondoren ze asmo, 11-etakoa bapo jan, eta ondoren? Hola, eta ondoren, daukagu bazkariak, ez urra dirudi. Baina orain, 11-ak pasatxo, gero zerrotan bazkalduko duzu eba? Dioten bezala, ez da zun no bibir. Non zaude, aizu, non zaude. Nabarreria plazan 3 lagunekin aurkitu gara, ez dakigu. Gau pasaz datozen edo goiz hasi diren gaur festan? Ez, goizoitik etorri da. Nunga zatezuek? Ni Zumaiarra eta... Galdakao bat. Beraz, mix ederra hemen, Bizkaiterrak, Gipuzkoarrak, inorrez bertakoa. Ez. Bueno, zer moduz, etorri altzarete beste egunetan hemen San Ferminetara edo gaur lehenengo eguna? Aurreko astean egon ginean, aurreko aste buruan egon ginean. Aiziate kumplitzen mintzat, Bai, aprobetxo, Imer, nugara eta jaida kaula eta aprobetxau eta honea etorri. Eta zer moduz ari zarete pasatzen, giro ederra izango duzu hemen, San Ferminetan? Bai, egia esan da jende asko eta ambiente harra. Eta lagunak elkartzeko, toki oso hona. Aizakia paregabea, aizue, ikusten zaituztet, garagardoarekin goizeko 11-etan, noiz arte aguantatzeko asmoa duzu, Bihar goiz arte, asko gota. Iaia 24 ordu. Hola esan da, bai, baina espero gutxi izatea. Erritmoa, dantza eta alaitasuna batuka ere ez da falta San Ferminetan. Batiagunaro, goldera berdina egiten dauzo, Feliza maitxia egia gero, zenbak izonek azengo zulo. Egun hon, zer mozu bete? Ongi. Nondik antzatu zazuek? Betelutik, zer moduz, zenbat egunetan zehar etorri zarete Iruñara? Ni gaur, lehenengoa. Gaur, eta ze asmo, gauean ere geratzeko asmoa? Ez dituzten aitak, bestela gateko nintzen. Bai, bestela gau pasengo nun minio. Zenbat urte azkazu ezuek? 15. Nire 15. 16, beno, gaztetxoak aizue, ikusel dezuen zierroa hor goizean? Bai, nik bai. Ni ez, zati non resega pixkatekin da, hor, ezin dut.
ez natu egon, ez gero logura jartzen zaite egunen pasan. Hor, bada zerbait guazen kuskusatzea. Eta San Antonio, gortako zekorra nadarentzako, dalizan maitxiek ez. Zer ari zarete, dari magikoa prestatzen edo? Ai, no, por favor. Eguerdia gerturatzen den einean ikusi duzu hemen aje aurpegiak bai, baino tira, jendea hasi da kalera ertetzen. Ezateko, Jose Txumaitia izilo beto, zeudaz bakarrik egin du nilo. Bueno, egunon zertzerate bronze peñakoa ikusten dut, ezta? Hori da, bai, bronzekoak. Bueno, eta ze antolatu zuen gaurkoan, sekolako jende mordoa bildu zarete bintzat, Bai, gaurkoan ontxe baskaria gau, peñakoekin, eta txarangakoekin, eta gero bostetan jeitxiera plazara. Musikarekin, txarangarekin, festa ederra montatu duzu bintzat. Hori da, bai. Amentia, ja boste egun dara matzagu, topea, eta gaur berrio. Beno, eta hemen txikiek ere badute, ondo pasatzeko hastia zer modu zaudete, Oki. Nola ditzen zarazu? Enai, zer moduz ikusten dut orain pompak egiten zabiltzatela. Ateratzen altzaizu pompa? Asko, eta? Bai, ez da erresa, Zer moduz, ja nekatuta imaginatzen dute, ez? Aste osoa parrandan pasata gero naiz? Nekatuta zaude, ondo itezulo? Bai. Egia gero, zenbak izonek azein dozulo. Ez nungoa zara, hemengoa, Iruñarra? Eibartarra. Eibartarra, eta ze ari da Eibartar bat Iruñeko peña batean sartuta? Hori dian ni, lagunak dira eta behar zuten beste refortzu bat, eta bueno, animatu nintzen. Hortxe, parranda botatzeko bintzat, aitzakirik ez da falta hemen, Hori ez, segura. Zer nolako festa, Imaginatzu guraso izan da ere, festak beste perspektiba hartuko duela, Gure zaintza da, guluzteak, pizkotea amabian gaude, eta ja pizko dikatzen ari gara, bai. Nola antolatzen zarete umea zein du eta ondoren imaginatzu juergatxoren bateria botako zenutela? Bai, da zaila, baina, bueno, jarraitzen dugu, bai. Zer zarete, bertakoak Iruñarrak? Bai, gara, bai. Eta nola ikusten zuen festa orain beste perspektiba honetatik, umentzako balda eskaintzarik edo? Bai, da, oso, bai, guretza da, desberdina, baina, bueno, gainitzen dugu, eta hori, guraso gara, eta gozatzen zaigu, hori, eguna luzea da, ez? Orduak gehiago gaude, hori, aparrendak egiten, baina, bueno, gauean beti, zaitzen gara, lo egiten. Jendetzatik eskapatu gara zuei beste behin eskerrak emateko gaurkoan ere gurekin bat egiteagatik. Bihar Zapigorriaren beste edizio berri bat izango duzue, gaueko 9:00 Amaika Telebistan. Gora San Fermin!